Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ostirala da, eta gu prest gaude asteburuan parranda egiteko. Hainbeste prestatu gara, ajerako medikamentuak ere erosi ditugula badaezpada. Aspirinak nahi ditu norbaitek? Gaurko egunez, 1889an, Bayer enpresak aspirina izena erregistratu zuen. Sendagaiaren patentea bereganatu zutenen jarri zioten izen hori azido azetilsazilikoari. Ez da hitzerraza Juri? Inglesez euskeraz edo erderaz erraz beraz gerra zale denak proba bezan ere zerran ere ezpata Ilmo bizkorren gatara eta pirata eta milak arrimata milak afirma abordatzen ditun fragata Suabe badan eta gogora torni naizen bata Ekaitza basamortuan isiltasunean zarata Zazen bat oferta eta zema demanda eta zema rapero txarren propaganda Egunero da gure txanda, hau da raparen estranda Azido salizilikotik abiatuz, Charles Frederick Hermann kimikari frantziarrak 1853an azido azetil salizilikoa prestatu zuen lehen aldiz. Sahatxa aberatsa da azido salizilikoan eta aspalditik erabili izan da gaixoak tratatzeko. Hipokratesen testuetan ageri da lehenbizikoz sahatxaren osto eta azala erabiliz eginiko sendagaia. Egiptoarrek, sumertarrek eta txinatarrek lehenagotik ere erabiltzen zutela uste da. Baina munduan, badira aspirina batek konpundu ezin ditzakeen arazoak. Linfedema da horietako bat. Minkide eta bide lagun elkar zaintzeko hitza eman dezagun zulo sakon bat denean gorputza zendagai dazu horregote utxa zatoz kilimen inurritegira. Bereziki bularreko minbizia pairatzen duten pertsonei eragiten dien gaixotasun kronikoa da linfedema. Minbizi mota horri aurre egiteko erabiltzen den tratamendu kirurgikoak sortzen du. Ezoiko likido pilaketa eta 100 biguinetan makromolekulak pilatzea eragiten omen du. Besoa ahaztea izaten da gaixotasuna somatzeko sintoma nagusietakoa, izan ere giharren eta azalaren artean likidoa pilatzen hasten da eta horrek eragiten du besoa ahaztea. Azala tenkatzea eta artikulazioetako malgutasuna murrizteare izan daiteke sintomaren bat. Gaur da linfedemaren nazioarteko eguna, eta gomendio hauek elkarbanatu nahi ditugu. Linfedema dutenek kontu zibili behar dute besoan kolpeak hartzearekin edo zauriak egitearekin. Bero handia ere ekidin behar dute, eta kaltetutako eremua estutzen duten arropak ez dituzte erabili behar. Zama astunak ere saiestu egin behar dituzte. Itzal baten antzera zatoz, bapatean ta ez ustean, abisurik gabe. Erioaren mamua, beldurra eta nahi gabea, nire jabe egin dira. Eta orain, beldurra gailentzen zait. Eta orain, betiko suntxitu. Irratian hitz egiten dugu noi edo oroar komunikazioaren munduan gabiltzan noi garbi hitz egitea eskatzen zaigu. Hain justu ere gaur logopediaren nazioarteko eguna da. Hainbat eremutan giza komunikazioaren ikerketa zientifikora eta teknikora zuzendutako disiplina da logopedia. Hitz egiterakoan, hizketarako solturan, idazterakoan ahotsean, entzumenean eta beste hainbat alorretan izan ditzakegun nahasmenduak hartatzen dituzte logopedek eta arazoak dituen pertsonaz gain, bere familia eta inguruarekin ere lantzen dute gaia. Heziketa eta prebentzioaren ikuspuntutik. Esan nahi dutena eta eskatzen dutena behar bezala azaldu ezin dutenen egoera bistaratzeko ospatzen da gaurko eguna. Logopediaren nazioarteko eguna. Aurrei zein helduei eragiten die eta honelako sentsibilizazio kanpainek inguruan izan ditzakegun kasuak errazago somatzen laguntzen dute. Hitzekin jola
aurrengo nazioarteko eguna argi eta denok ulertzeko moduan esaten dugun. Gaurkoa eskultur gileen nazioarteko eguna da. Obra artistiko horiek egiten dituztenen lana balioan jartzeko eguna hain zuzen ere. Miguel Ángel Buonarroti eskulturegile italiarraren jaiotza gogorarazteko hasi ziren ospatzen. Marmola, brontzea, egurra eta lokatza dira besten artean eskulturak egiteko gehien erabiltzen diren materialak. Munduan zehar dauden eskulturen artetik, ezagunenetarikoa, Brasilgo Rio de Janeiron dagoen Korkobadoko Kristoa da. Hiriaren zaindari lanak egiten dituela dirudi, eta 38 metroko altuera du, 8 metroko oinarri baten gainean. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela menina que vem que passa, num doce balanço caminho do mar. Moça do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais... Alexander Calder, Antonio Canova, August Rodin, Donatello, Fernando Botero, Gian Lorenzo Bernini eta Luis Bugo izan dira eskulturaren alorreko historiako izenik nagusienetako batzuk. Euskal Herrian Oteiza, Txillida, Basterretxea edo garaikideagoak Anabel Barberena, Maite Barrainkua, Amaia Konde. Entzun hau, Salvatore Garau artista kontzeptual italiarrak 18.300 dolarretan saldu zuen eskultura ikusezin bat. Jakineko nuke gustora zer esan zion erosleari hori erosteko komentzitzeko eta prezio hortan. Tia, eskultura arraroa baino ikusezina, nik uste asko zobea gure irratsaioa. Bere jilaren prezioan sekulakoa eskeniko dizuegu gaur eta gainera, gai ugari eta askotarikoak ditugu. Euskal Herriko farmazialari Euskaldunen elkarteak 30. urte urruna ospatuko du gaur Donostian. Beraiekin hitz egingo dugu festa hasi aurretik. Eta izaro lortu dut Goiuri ostirala da, eta nik esan nion, eta etorriko da, gurean izango da. Pasaden astean egin genuen elkarrizketa baten arkitektura, eta gaur elkarrizketa bera egingo dugu hemen. Zaigu gureak egin du zordua, busa galdu dugu dirurik ez dugu ezagezurra, ta zerua dago iluna baino hundik usten da, hau ez zegoen gaur egin beharrekoen zerrendan. Ostirala da, beraz, kafe hutsa ere hartuko dugu zaoiana. Ai, jakina. Gione Bengoa eta Gontzal Uriberekin Makur Antzerki taldeko kideekin hartuko dugu kafea. Eta astebururako arte eszenikoen agenda ere prestatu dizuet. Antzoki eta baino goxoago non. Ai, egia da, haze uri zaparra da momentu honetan, joe. Ostirala da, hala ere, esan nahi dizuet, ea gaur lortzen dugun maite dut ezak baino maite dut gehiago edukitzea. Ez dakit hori igual Oiuriren esku dago, ez da? Bai, ez da ni maite dut akarri dut. Ondo. Entzuleok martxoak 6 ditu gaur eta ostirala da, ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Oiana Maritorena genbe egunon. Egunon. Jerratxe berria dakartzu, Ez xarra baino. Ontxe. Da, xarra baino bintaxia. Bai, hoxe. Bai, daukeola, atzo bigarren eskuko aurropaenda batean erosi izan bazen nuren bai fori. Bai, izan liteke, bai. Izan liteke, bai.
Goiuri ezei zarandi, egunon. Egunon. Ondo? Ondo, ez nago ondo. Jo, Goiuri, 3 aste gaixo. Ez da hori arazoa. Da, iguain, zera, gura ambienta hori izango da arazoa. Ezin dut, botak egingo dut. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1143 du, martxoak 6 ditu, goizak 10 eta 19 minutu 2 segundu barru, eta gu 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete bai, naiz irratien. Entzulio goizeko 11:21 minutu eta abiatu beharko dugu. Gaurkoa maite duten tartearekin noski, egunon diote hemendik Inigo zer moduz atzo, jo ezen morro. Bueno, famosukin, Iker Gurrutxagaren alkandora ikusi genuen. Bai. Bai, naiz erratiko hainbat infiltratu baginen gaztea sarietan, nik aitortu behar dut berez musikari txaketarekin joan nintzela, ez kazetari txaketarekin, baina batek ezin du dena alboratu, ez da? Eta antxe topatu ginen Iraia Kanbra, Iker Gurrutxaga eta Irurok, eta atera genuen argazki bat hor fotokolean infiltratuen paperean, eta aritu ginen hainbat lagunekin, musikari, kazetari eta bestelakoekin, eta gustora, dena ondo gorka. Nire maite dut da, asteburuan gaur zorretan antzerkia Gorka idatzi hori ondo mesedez. Ez dut ulertzen ezer. Mezu hori oso zaila da. Hemendik 3 aste eta ez dakit zer esan nahi duen horrek, baina oso zaila da. Edita Brokosek egunon Izaro zeona anekdota bat daukagu kontatzeko Izar hori buruz, kontatu. Indiokarrak ere diogu, non gaztia jijiji Goiuri marijai ematen zun. Bai, Goiurik marijai ematen zun. Dantzan? Bai. Zuk ikusi dantzan Goiuri? Nez konturatu gaur, ez? Marijaia ez zaitik, bon. Egunon oian ze guapa urdin, jertxe urdinarekin, Vintage jertxe. Indiokarrak dio, bestela dantza oso polita. Bestela zesan idun marijaia kenduta oso polita, ez da? Goiuri, sana, mugan taldeko diska berria. Bai, diska berri honen inguruan hitz egin marko dugu pixka bat. Ezer sentitzeko arrazoi berriak bizitza ozen denean diskoaren lehen zatitik, gerora apirila bukararako irtengo da bigarrena, eta atzo mugantarrekin izan ginen, aitortu ziguten etorriko zirela maiatzean,
aitortu zigun enarak pianoa jotzera etorriko zela, eta hori zen baldintza bat. Ze mugan egon hemen bi bider, baina pianoa inoiz ez dute jo. Benetan? Bai. Eta ostirala ere izango da, ezta? Ez, asteazkena izango doian. Bat lortu dut. Baina mentxe bizitzo zen denean nolabait zati leuna, hau diskoaren zati leuna eta zati kaineroagoa edo, pirila bukaeran aterako dena, baina leuntasunaren zale eta aldarrikatzaile garen ontzako, ederra ezer sentitzeko arrazoi berriak kantu hau. Kantu ederra eta kantu borobila, eta aizue guk maite duten tarteari ere leku egin marko diogu. Oian Amaritoren agenbe zuri dagokizu, Bai, niri dagokit. Eta pentsatuan ekarren, baina gero mugan entzun dut, eta nada esan duzu, eta berari ere musutxo bat eman nion, niri ikasla izan zen. Hori nahi eta ipatu dugu, baina espaldi, Bai, karo, bai. Vintage garaian ere hori. Bueno, baina nire maite duta, begira, aurrekoan ni supermerkatu batera joaten naiz normalean, eta bertan nintzela, ordaintzeko, ilaran jarri nintzen, eta nire aurretik zegoen pertsona nabaritu nuen pixkatola desatsegina. Badakizu batzuetan hor zinta hortan zure gauza jartzen dituzu, eta batzuetan bezero baten eta besteren artean banatzeko elementutxo bat jartzen da, ez? Eta elementu hori etzegoen momentuan hor, ordu ni jarri nuen, eta pixka zakar bezala hola nire gauza pixkatola atzeatu zitun, eta gero jarrizun, eta hola pixka desatsegina iruditu zitzaidan. Eta gero, ordaindu zuen, esan behar izan zuen zenbaki bat bitan edo baitzuelako bertako langileak ondo entzun, eta ezitzen batero gustatu nola tratatu zuen langilea, eta gainera gero langile honek esan zuen, pixkatu, estresatua zebilela, ze jende asko zegoen, eta urduri jartzen zela. Eta ordunik esan nion, emakumea, lasai. Ze denbora badaukagu eta itxaroin bar badeu, itxarongo deu. Eta esan zian, eskerrik asko, zemen gaina askotan etortzen diaola bezero batzuk denbora osoa, egun osoa daukate libre eta gero zakarrenako izaten dira, eta gero korreka zabiltzatenak eta hola, asko zere atseginago, eta ez dakiz zerta esanen, bai, nabaritu dut, eta nik ere gauza bera sentitu dut. Eta ze maja izan zan langilea, eta alderantziz beste bezeroa, agian egun txarra daukazu, bai, izan daiteke, edo presak zabiltza, bai, baina, uste dut, pertsona garela, eta gure lanean ari den hori respetatu eta pixkatu beto tratatu behar dela, ez? Eta berriz bertako langilean irekin oso atsegina izan zen, ez? Atsegina izaten ari zen. Eta gaina oparitu zian, mira, jatorra izateagatik aurreko bezero batek eraman ez dituen papeltxoak ematen dizkizut, ez? Puntutxo batzuk eman zizkidan. Eta esan, begira, gainera, irabazten atean naiz. Baina hori, maite dut, tratatu behar dugu jendea ondo, ez? Eta langile hauek zaindu, eta jatorrak izan, eta neska, hamar gauta dengo baino ez ordaindu hor lanean ari den pertsona horrekin, eta pixkat atxeina bazen. Ados nago. Egia da, Ertxadeno ditugu momentu txarrak, esan nahi dut. Hori da, gerta dakizuke, atera zara injustu ambulategitik, eta albiste txar bat eman dizute, eta gainera, zaude horrela burumakur, baina orokorrean, batzuetan, pertsona batzuk joera, ez da... Ze izan zen, nerekin pixkat hor elementuekin, ez, eta ikusten zen unetzala igual, ez dakit tristura bat edo zen, nola pixka, ez marmarti horrela, eta izan, lasai. Nere ama betik esatzen da, berak okindegi batean egiten du lan, eta nere ama betik esatzen da, itxi aurretik, ez dakit, goizetan ordu batetan izten dute. Ordu batak... Bos gutxi, iru gutxitan joaten den jendea, ze gainera berak ezagutzen ditu guztiak, eta badaki nor dagoen jubilatuta, nor dagoen aitatasun bajan, nor dagoen lanean, eta norrez, eta beti esaten du, gainera, berandu datozenak, goiz guztia, ez da lanetik atera naiz, eta autobusa berandu iritsi da, orduan berandu nator, ez, ikusten ditut goizean hemendik bueltaka, edo etxean, edo, eta beti asko aserretzen da horrekin nire ama, eta gainera, ez da isiltzen, herri eta egiten die. Begira, ondo. Nik askotan, egiten dut, barkatu iste hartzaudete, ze batzutan ezagit, ordu bat aterdi, denda batzuetan ez daukat garbi, zerutan izten duten, eta galdetu egiten dut bada ezpada, ze baldin bada, ordu bat abos gutxi eta ordu batean izten dute, beste momentaten etorko naiz edo, bai.
Goizeko 11:29 eta bai, ostirale euritxi hontarako soinu banda izan liteke, bizitza zen denean lehenengo zati hau, bada zerbait zure atzean ari ginen entzuten eta orain lo zaudenean, Mugantarren diskoa pixkanaka aletzen joango gara eta esan da bezala, maiatzean gurean izango ditugu, baina Goiuri zure maite dut ere ezagutu nahi du. Baren kontu ez bereiz nik aipatu dudala, ea gaur maite dutez, baina maite dut gehiago genituen, eta konturatu nahiz nik ere maite dut ezakarri dudala. Goiuri. Pena bada, bai, baina ez zintzen astea amaitu, hau aipatu gabe. Gure entzulek badakite, nahi zirateko irratsaio hau, bigarren kafea Tolosatik grabatzen dugula, eta aste honetan, bagian edabideetan Tolosa entzungo zenuten, ze Tolosar bat hilik topatu dute, San Denisen. Kontua da, Tolosar gazte bat zela, eta betianik hemen ezagutu izan dugun, ere eskolara joaten zen, eta azkeneko 6 urtetan, San Denisera joan zen bizitzera, ez? Eta antze bilen lanean, eta bizitzen. Eta kontua da, herrian, edozein tabernatara joan, edozein okindegira joan, ambulategira, itxaron gela batera, aste hontan, ez zegoela beste gairik, ez da? Normala den bezala, ze egia da edabide askotan agertu dela, oso eriotza gogorra izan dela, hilketa gogorra izan dela, eta atzo, halako batean, kalean, entzun nion gizon bati esanez. Ze, kontua da, ustez, hiltzailea, bera alokairuan bizi zen etxe batean, eta etxe horren jabeak eraildu. Eta orduan, gizon bati entzun nion esanez, baina lanera joan zela ara, bizi zen eta hola etxe txatxu batean, horrela bizitzeko baldintzak eta ez zituen etxe batean, eraz lanera ez dakit ba. Eta asko haserretu nintzen, hori entzutearekin, batetik sekulako klasismoa dariolako komentario horri, eta gainera zer esan nahi duzu ez, ez bat zebilen lanean Frantzian gehiago justifikatzen dela hilketa hau, hori batetik, eta bestetik. Aprobetxatu nahi nuen tarte hau esateko, jendeari eta entzulei, izan daitezela konsiente, beraien herrietan baita ere, jende asko bizi dela, habitabilitate zedula ez duten lokaletan, garajeetan, etxeetan, atikoetan, jende asko bizi dela horrela. Etxe bizitzaren gaiarekin sekulako arazoa daukagula, eta horrela bizi den jende asko, ez dela horrela bizi, ez dakit, beraiek ere gaizkiak direlako, ez dutelako ordaindu nahi, edo dena delakoa, baizik eta jende asko dagoelako, baita zuen herrietan ere, baita zuen kuadrillakoak, baita zuen lankideak, negozioa egin nahi dutenak etxe bizitzarekin, eta orduan, edozein preziotan, alokairuan jartzen dizutelako garaje zahar bat, iaia dutxa ere ez duena, komunik ere ez duena, eta jendea behartuta dago horrelako lekuetan bizitzera, prezioz guztiz pasata daudelako etxe bizitzak. Eta orduan, asko haserretu ninduen komentario horrek, baina gainera hori xe nahi nuen aprobetxatu, hau aipatzeko ze hau, zuen herrietan gertatzen da, gure herrian behintzat gertatzen da, identifikatuta dauzkatnik, ikusita dauzkatnik lokal batzuk, jendea bizi dena ez egoera oso honetan, eta errua ez da pertsona hoiena, errua da lokal hoien jabeena.
trago bat hartu Goiz xamar da oraindik Dena dago zabalik Aspaldiko partez Gurea da jaua Non ibili nahi duzu Taberna berrietan Dira pixkat giroa altxatzeko edo alaitzeko ere, pentsa, Iker Laurobak ez du uste bera festa alaitzaile bat denik, baina nire azken trago bat honek baduela malinkonia puntu implizito bat, baina bizitasun bat ere musika konponketetan, eta nire maite dutarekin lotzeko, maite dut azken tragoa noiz hartu behar den erabakitzen jakitea gutxietan gertatzen balin bada ere, eta atzo Gaztea sarietan, jakin genuen momentu batean, esaten, bagoaz, ze uste dut, plana zela edo dena, edo batez. Eta dena emateko moduan ez ginen, eta horrexegatik egin genuen horrelako batean, dale o bale ez, guk bale egin genuen, eta bueltan etorri ginen, janire arantzapek gidatu zuen, eta beste sentsazio on bat, ni oso hituta nago beti gidatzera. Eta, kopiloto joatea hola lasaira zeitartu lian, gauza ederra, bai, eta gustatzen zait janire nola gidatzen duen, eta oso lasainua hor kopilotoan, eta, atzo, txoferta guzti ibili nintzen Bilbotik. Entzuleok Iker Laurobaren azken trago bat honekin egingo dugu urrengo minutu parea, eta segituan gure urrengo gonbidatu aurkeztuko dizuegu, hemen txatean beste mezurik ez badaukagu behintzat. Entzuten dugu, elkarrezketa, Gorkak dio zure Mari entrevistate egin barko deniokela goiuri. Nire Mari. Mari Angelese kontatuko lituzke hemen. Emango liguke urrea, Bai. Urrea. Egia da. Norbait duzu etxean Niri bosta xola Xuxulatu dizu Urrengoaz bagizu dazkena Garagardo bat erdi bana sikiera Tokatzen za Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Nora joaten dira ametsa Itzarrita bere ala Farmazia da askotan pertsonok eguneroko osasunarekin harremanetan jartzeko dugun lehen puntua. Produktuak erosteko leku batez ezik, kontsultarako eta laguntzarako ingurune bat ere bada. Horregatik, komunikazioa ezinbesteko elementua da farmazietan.
Elkar ulertzea funtsezkoa da segurtasuna eta tratamenduaren eraginkortasuna bermatzeko eta pazientearen bizi kalitatea hobetzeko. Farmaziako komunikazio eraginkorra ez da bezeroarentzako zerbitzu bat soilik, baizik eta lehen mailako osasun arretan osagai kritiko bat. Medikazio akatsak prebenitzen dituena eta sendagaien erabilera arrazionala ziurtatzen duena. Atera gaitzetik aize. Eta komunikazio hori eraginkorra izan dadin, hizkuntzak sekulako garrantzia du. Euskaraz bizi bazara, euskaraz azaldu nahiko diozu botikariari zer nolako mina duzun, zerk kezkatzen zaituen edo zer behar duzun. Ondo daki hori Feusek Euskal Herriko farmazialari euskaldunen elkarteak 30. urteurrena ospatuko dute gaur Donostian. Euskararen erabilera eta normalizazioa bultzatzen lagundu duten pertsona eta erakundei omenaldia egingo zaie horrela. Merezitako omenaldia zalantzerik gabe. Festarako gogoz egongo dira ziurrenik, baina guk minututxo batzuk lapurtuko dizkiegu eta horretarako telefonoaren beste aldean dugu Estibaliz Goienetxea, Feuseko farmazialaria eta Gipuzkoako farmazialarian elkargoko zuzendari teknikoa. Egunon, Estibaliz? Egunon. Lehenik eta behin, zorionak, 30 urte ez dira gutxi? Ez dira gutxi, ez eskerrik asko bai, hementze gaude gaur ospatzeko egun hori bai, mila esker. Bueno, festa egingo duzu, festaz gain noski esan dugu, omenaldirako tarteak eta izango dituzuela, baina gehien bat gaurkoa festa izango da, ez da? Bueno, bai, izango ditugu hori omenaldi bat, 30 urte hauetan garrantzitsuak izan diren pertsonak, ez? Gure hizkuntza farmazia arloan bultzatu duten hoiei omenaldi bat egingo diegu, gero ere bai itxalditxo bat izango dugu, Kike Amunarriteekin, osake polita izango da, eta gero ere bai afaltzen geldituko gea. Orduan bai, ospakizuna izango dugu hori da. 30 urte hauetan gauzak asko aldatu dira, aldatu da gizartea, aldatu dira gure ohiturak, gure osasun langileekin dugun harremana, eta aldatu da gure hizkuntzaren erabilera baita ere. Duela 30 urte oso desberdina zen egoera? Oso desberdina bai, nik ez ditut, ni nago, batzordean sartuta duela 16 urte, duela 16 urte, baina 16 urte hauetan ere asko aldatu egin da, ez? Eta ja 30 urte hauetan, are gehiago. Bai, orain zuk esan desuna, azkenean aldaketa asko ditugu, asko evoluzionatu izan da dena, baina, sortu zenean Feuse, izugarrizko bultzada egin zuen bere momentuan euskararen normalizazioan, gure farmazian, farmazia lanbidean, eta oso garrantzitsua izan da urte guzti hauetan, eman duen babesa, laguntza, erakundeekin ekimenak egiten, elkargoekin, farmazialarien elkargoekin ere bai laguntza hori eskaintzen, nik uste dut gaur egun farmazialari gehiengok euskeraz egiten degula, baina duela 30 urte askok ez? Asko nik uste dut horretan asko bai aurreratu degula. Orduan, oso polita da ere ikustea hori nola oso zabaldua dagoen, zuk esan dakoa, oso garrantzitsua da farmazialarien lana egunerokoan komunikazioa da azkenean, azkenean oso garrantzitsua, pazienteekin gaude egunero. Orduan, bermatzea eta zure hizkuntzan altzeala komunikatu, beste osasun profesional batekin oso garrantzitsua da. Eta baita dokumentazioa, normalean guk daukagun dokumentazioa erderaz dago gehien bat, inglesez, erderaz, orduan ere lan handia egin dugu euskeratzea
dokumentazio asko ez, duela 2002an egin genuen farmazia hiztegi bat, eta gero, hasieran paperezkoa izan zen, gero digitala, orain ja inteligentzia artifizialekin ez, ja hori ematen du beste momentu batean gaudela ez, orain dena, euskeratzea edo asko zerrezagoa da, gaur egun oso asko zerrezagoa da testu bat, ez, euskeratzea, baina bere garaian oso zaila zen, orduan hori hiztegi hori landu genuen, webgune batean dauzkagu hori hiztegi hori dela teknikoa, ez? Orduan, eta gero dokumentazio asko, farmazietan ere lan egiten dituzten prozedurak, eta euskeratuak egotea bultzatu dugu, kanpainetan, ez? Elkargoak ere, farmazialarien elkargoekin batera, asko landu dugu, bi hizkuntzetan beti izatea, informazioa. Aritu naiz kuskusiatzen zuen webgunea eta hori topatu dute, zuk aipatutako hiztegia, dokumentua, proiektu gehiago ere, eta aipatzen zenuen hiztegia, eta atentzioa eman dit, baina ze garrantzitsua azaltzen duzun bezala, ziur, euskera zartatzen gaituen farmazialariak agian gradua gaztelaniaz ikasiko zuelako ziurrenik, eta joan delako, ez? Eskatzen diolako horrek ere esfortzu bat farmazialariari, egunerak eta lanetan. Bai, oso garrantzitsua izan zen, momentu horretan egin lortu genuen hiztegia, azkenean zuk diosuna, direla hitz teknikoak askok, ez? Eta, izatea hor, lasaitasun hori badakizula nola alden, ez? Euskeratu hitz bat, edo, oso garrantzitsua izan da. Eta esaten zenuna, EHU, unibertsitateak, euskerazko gradua badaka duela urte dezente, eta nik uste gero eta gehiago ari dela aukeratzen, ez dakit konkretuki zenbatetan daude, igual eguneko nik uste dut, entzunda dakana 40 aldena, euskeraz ikasten dutela gradua Gasteizen, baina orduan oso garrantzitsua da izatea ez, hiztegi bat, denak, eta unibertsitatean badakit erabiltzen dutela asko gure hiztegia, lanetarako eta horrela Beraiek izango dira omenduetako batzuk, EHUko farmazia fakultatea, ez? Irakurri dugu, 85ean hasi zirela lana egiten, eta urte hartan, fakultateko 5 irakaslek lehen aldiz, unibertsitateko klaseak, euskera zenbaten hasi zirela, pasa dira marka batzuk. Izan zen ere oso puntu garrantzitsua, azkenean unibertsitatea eskaintzea, ez? Euskerazko graduak eta klaseak oso garrantzitsua izan zen, orduan momentu garai horretan eman genien zaria, eta gaur gurekin datoz, hori da, dator dekanordea, gurekin jasotzea gure ere errekonozimendua eta gurekin ospatzea 30 urte hauek Horrez gain, hemen sarituen, omenduen artean, banakakoak ere, profesionalak ere badaude, Miren Fuldain, Getariako farmazialaria izango da omenduetako bat. Miren Gipuzkoarra, izan dugu beti oso gertu, egonda batzordean urte luzez, diruzain bezala, lan pilo bat egin du eta gero bere Getariako farmaziatik euskeratu ditu ere dokumentu pilo bat, ezagutzen dezute formulazio magistrala egiten direnean, ez? Medikamentu bat ez dagoenean komerzializatua, nola farmaziak egiten dizu, ez? Prestatu medikamentu hori, ez? Eta adibidez Mirenek euskeratu zituen bere garaian prozedura guztiak laborategian lan egiteko euskeraz, lan izugarria egin du eta gurekin izango dugu gaur Eta Getaritik Nafarroara, Peio Iturria ere, Iruñeko farmazialaria ere, omendu nahi izan dezuelako. Peio oso garrantzitsua izan da, Peio izan zen Feuseren sortzaile bat, bera izan da beti oso, bultzaile izugarria,
Eta ni beti esaten dugu, denok gaudela hemen berari esker, osea, izan da, bai, ordu, bai, gaur gurekin egongo da, omenaldia egingo dugu, eta ziur nago oso emozionatu egongo dela honean zigealako, bai. Eta aipatutako bi izen hori ez gain, Angel Garai, Bea Gaston eta Unai Berasategi ere izango dira omenduak. Bai, Angel Garai ere oso garrantzitsua guretzat izan da, izan desun bezala, Gipuzkoako elkargoan zuzendari teknikoa naiz, eta Angel izan da, nik hemen nagoenetik, izan zen 8 urtez lehendakaria, eta aurretik bera izan zen zuzendari teknikoa. Orduan egonda Gipuzkoako farmazia bultzatzen 40 urtez iaia, ez? Orduan, eta horren ari da asko egin du euskera farmazian normalizatzeko. Eta, ja jubilatu zitzaigun, baina oso garrantzitsua izan da zeusen eta gaur dator gurekin. Eta gero komentatzen zenun Bea Gaston eta Unai Berasategi, bikote biak, bat daka Antsoainen, farmazia eta bestea Gasteizen, biak ere oso garrantzitsuak, batzarrean beti batzordekide hasieratik asko bultzatu dute farmazia eta bai Nafarrotik eta baita Gasteiztik datoz. Eta, Bizkaitik ere ditugu, gure lehendakari ordea, Sonia ez dela zaritua, baina ere Bizkaiko elkargotik datoz, hor dakatelako komisio bat, euskera bultzatzen dutela Bizkaiko farmazietan, eta ere izango dira gurekin, omenaldian, ere dakagu, lurralde guztietako ere bai, pertsonak eta oso polita delako, azkenean gugea 176 batzordekide, eta baina ditugu Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa eta inkluso iparraldeko batzuk ere. Orduan oso polita da, elkartzen gehalako, lurralde guztietakoak. Ze garrantzitsuari euskararen normalizaziorako eta euskararen errealitaterako. Horrela da, bai. Eta, hitzaldia, hitzarmenak ditugu, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako elkargoekin, orain egingo dugu Nafarroakin, oso, nik uste dut oso garrantzitsua dela, zuk esan dakoa guztiak elkartzea, bai. Aztu zaigu aipatzea edo geratzen zaigun azken izena da, Zinfa laborategiei ere aipamena egin nahi izan dezuela. Zinfa ezagutzen dugu baita pazienteok farmaziarekin berez harremanik ez dugunok, marka bezala edo laborategi bezala, beraiek ere lana egin dute euskararen alde? Bai, Zinfa beti dakagu babesle. Beti, edo zer gauzetarako beti dakagu, laguntzeko prest. Orduan, adibidez urtero antolatzen dugun batzarra, beraiek ere, babestu egiten dute, Iruñan daude, eta oso gertu ditugu beti, Euskal Herrian oso zabaldua dago, Zinfa produktu eta medikamentuen erabilera, oso laborategi garrantzitsua da Euskal Herrian. Estatu mailan orokorrean, baina Euskal Herrian oso sartuta dago. Orduan, laguntzen digu asko, beti, eta gaur datoz bi ordezkari gurekin ere ospatzera. Bai. Ze ona, ze polita hartzea arlo desberdinak, erakundeak, profesionalak, eta denekin elkartu eta itortza bat egitea, 30 urte hauetan egin duzuen lanaren gatik. Zuk ere aipatu duzu, Kike Amonarriz ere bertan egongo dela. Pertsona aproposena, horrelako ekitaldi batean. Ilusio handia egiten digu, egia esan, zen azkenean hori oso pertsona ezaguna da, eta ziur gaude egingo duela polita, bere hitzaldia, mendakat deituko da, euskeraz eta mol, euskerak behar dituen pilulak eta vitaminak. Orduan ziur nago izango dela polita, bai. Estibaliz, eskerrik asko hartzagatik minututxo hauek gurekin hitz egiteko, oso
ospa dezazuela, ondo joan dadila festa, eduki ditzala bere momentu serioak, baina baita parrandako momentuak ere, eta entzulei deia egingo diogu, farmaziara joaten direnean, euskeraz eskatzeko. Hori da. Bai. Eta bueno, gurekin ere izango da ere Gipuzkoako farmazia ikuskaria ere datorrela farmazia zuzendaritzaren ordezkari gisa, ere normala den bezala, Eusko Jaurlaritzatik ere beti jasotzen degula babesa eta laguntza bera, eta dator ere gurekin gaur ordezkari bat. Oso ondo, Estibaliz eskerrik asko, eta esan bezala, ondo joan dadila. Mila esker zuei, bale, egun honek zan. Agur. Umeilak urte betetze bat, nola egin aberatz, get ready with me gerra badela, eta erosik kandelak kontu zeita gaur ez dakigu, zer izanen den bihar, ez du kristalak egin. Eskerrak agurtu dugun Estibalizeko etxea, Feuseko farmazialaria eta Gipuzkoako farmazialarien elkarteko zuzendari teknikoa, eta orain bai deia amaitu dela irakurri dezakegu Indiokerrek egin duen txistea, nik Estibalizen aurrean ez zuen egin naiz. Estibaliz profesionala da, eta gai serioak jorratu ditugu berarekin, baina Indiokerrek aipatu digu, barkatu txistea, baina farmazeutikoen jai bat oso bortitza izan daiteke. Ezin ukatu. Bueno, baino... Eta biharamuna ere leuna, Indioker. Nola biharamuna leuna? Ajearentzako behar den guzti ere izan dezaketelako. Bingo goan dut, kafeutxaren gonbidatu bateko, Jana, eman zigula produktu bat ajearentzako ikaragarri ona zela, eta ez dakizer, eta... Benetan? Bai, Donostiarra zen, util donostiar bat, baina ez dut gogoan zintzen. Baina zein zen errezeta edo zertzen? Hori ere ez dakizu. Hori ere ez dakizu, baldu? Baina farmazialaria zen? Ez, aktorea zen. Aktore batek. Kafeutxaren gonbidatu bat, kafeutxa tarteko gonbidatu bat. Zaitu ginen parranden inguruan izketan, ala? Bai. Momenturen batean ez da? Ezarritu hain, beste askotara ikusten ditugu parrandan. Eta arkalaxe esan zigun, ez dut lortzen, ez diot aurpegia jartzen, baina jarriko nioke, bai. Egoitz Sánchez izan zela esango nuke. Bai. Nik mezutxoa bialduko nioke orain txeoiana, ea saioan zehar entzulekin elkarbana dezakegun hau. Esango nuke Egoitz Sánchez izan zela. Olaien ziarteren egia barkatu, raskatu naiz, ari gara entzuten entzuleok eta segituan gara zuekin gauza gehiago elkarbanatzeko. Esperantza pizte, baino ere zerkieta, ez gara kabitzen, ume oian bizia konpondu. Olaien ziarte ari garen zuten egia, atzo Olaien ziarte gaztea sarietan izan zen kantatzen, hain zuzen ere Izarorekin saldu genizun jozuten bertan. Eta tira, norbait pentsatuko aizu, hemen naiz irratean ari zarete gaztea sariei publizitatea egiten. Bueno, publizitatea ez, baina han izan ginen, esan da bezala, bai Ireia Kanbra, bai Iker Gurrutxaga eta baita ni ere, eta, bueno, zergatik ez dago arazorik horretan, gogoan dut, iritsi ginenean Janire Arantzabeta bioparkinera burutik taldeko kide batzuk antzirela, baita Josu Erbiti bateria jolea eta hombre, baino, naiz hemen, pixkat dolat, bueno, ni musikari txaketarekin nator, baina izue harremana ona da, bai gaztearekin, bai euskara irratiarekin, euskeraz, Euskal Herrian ez gara inbesti irrati, eta ez dakit, beste euskarazko irrati sare batzuekin ere harreman hona daukagun bezala, alaxekoa daukagu, ala erenik esan ezineko ordezkari bezala egin nuen ara bisita, edo musikari bezala, eta egia esan, politi izan zen, bertan egotea. Gogoan dut, naiz musikaren aurkezpen ekitaldi horretan, musikariaren 1000. Iker Gurrutxagak giratu zuen 1000. saio hartan,
Manu Etxezortu eta Josein Etxeberria ere bertan zirela. Nolait entzuleak uler dezan, gure ekosistema radiofoniko euskaldun honetan izan gaitezke momenturen batzutan audientziagatiko arerio, baina harremanak oso direla honak. Eta nik atzo gaztean ere garai batean lanean aritu nintzen horretan, lagun zarrasko topatu nituen, tartean Jon Gotzon Aldaparena eta Edurne Garmendia eta bestelakoak, eta tira, oza politi izan zela, eta oso politi izan zen, Izaro eta Olaia kantu hau kantatzen entzutea eta ikustea, eta bide batez, entzuleok, 11 herrietan gaur Izaro gurean izango dugu, arkitekturaren inguruan aritzeko. Da zurekin egiten badut nire bidea, zaldiak ditugula jakinez, saldu genizun potxok hauri. Nun zinen zu orduan, nili moiak zukutzen. Nun zinen zu orduan, nile puari usten. Nun zinen zu orduan, itzuli gude loa, saldu genizun. Goizeko 11etarako minutu bat segituan informazioaren bila egingo dugu entzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Keep calm and bigarren kafea. Goizeko 11ak ditugu eta azken ordukoaren bilagoaz estudio zentraletara, ez barkatu Bilboko estudiotara, Itxaso Leonkareaga, antxe dugu eta Itxaso, egunon? Egunon Inigo, egunon entzuleok, gaur goizean jakin dugu etzakit taldeak bi elkartasun kontzertu iragarri dituela maiatzerako. Lehenengoa hilaren 8an Hendaian izango da, sehaskarekin batera antolatua. Euskara eta ikastolen alde, bigarrena berriz maiatzaren 14an Bilboko kafe antzokian Harrera elkartearen laguntzarekin. Sarrerak martxoaren 10etik aurrera. Etzakit taldea sortu zenetik oso lotu egon da hainbat gai soziopolitikorekin, bai beraien letretan zein ekintzetan, eta orain, eta 23 urteren buruan itzuli ostean ez da aldatu eta horregatik antolatu dituzte bi kontzertuok. Lehenengoa esan bezala maiatzaren 8an Hendaian, kontzertu hau sehaskarekin batera antolatu dute Euskara eta ikastolen alde, Hezkuntza Ministerio Frantziarrak baso azterketaren frogak euskaraz egiteko aukerarik ez dieusten euskal ikaslei, eta gaur egun sehaskako ikasleen hizkuntza eskubideak urratzen ari dira taldeako arbatean gogorarazi duenez. Bigarren kontzertua Bilboko kafe antzokian izango da maiatzaren 14an, Harrera elkartearen laguntzarekin kasu honetan, behingoz preso eta ieslari guztiak etxean egon daitezen aldarrikatzeko taldearen esanetan. Sarrerak martxoaren 10ean jarriko dituzte salgai, datorren astean, Hendaiakoak naiz.eusen estekatutako webgunean eskura daitezke, eta kafe antzokikoak euren webgunean. Eta bestalde gogora ekarriko dugu, gaur goizean ere aipatu dugun kontu bat, izan ere Bidaure eta Urruma elkarteek salatu dute Padurako jokalari adingabe batek, 14 urteko neska batek sexu indarkeria eta jazarpena jasan
dituela Arrigorriagan. Elkarteak kaleratu duen adierazpenean azaldu duenez, ustezko erasotzaileak adingabeak eta futbol taldeko kideak dira. Salatzailean arabera biktima behin eta berriro jazarri zuten entrenamenduetara joaten zenean eta egoera larritu egin zen eduki sexuala zuen bideo bat zabaldu zenean. Padura Kirol Klubak berrik iragarri du emakumezko talde berriak sortzeko asmoa duela eta berdintasun protokolo bat egingo duela gaineratu du klubaren balioen aurkako jokabideak detektatu ondoren. Elkarte salatzaileek ordea uste dute ez dela nahikoa izan Padurako arduradunen erantzuna. Kritikatu dutenez gertakarien larritasunaren jakitun izanik ez dute adingabearen aldeko jarrera argirik izan eta ez dituzte beharrezko babes neurri guztiak aktibatu. Elkarte horien arabera hori humiliagarria da emakumeentzat eta gizartearentzat. Egoera hori ikusita biktimak eta taldekide batek talde uztea erabaki zuten duela aste batzuk konponbide bat bilatu arte. Horregatik guztiagatik bidaurek eta urrumak Padurari eskatu diote biktimari barkamena publikoki eskatzeko, erasotzailei diziplina neurriak berehala aplikatzeko eta prebentzio eta jarduera mekanismoak premiaz ezartzeko. Kolektiboek azpimarratu dute indarkeria matxista desagerraraztea eta aurrak babestea ezin direla irudi kanpaina hutsak izan erantzukizun etikoa eta legala baizik erakundearen barruan koherentzia osoz landu beharrekoak. Eta hain zuzen gai honi buruz azken orduko bat dugu Lakuako Gobernuko Segurtasun Saileko iturriek EFE agentziari baieztatu diotenez, salaketaren ondorio ertzaintzak ikerketa abiatu zuen garaian eta dagoeneko amaituta dago. Orain adingabeen fiskaltzari helarazi dio kasua. Hauek orain arte aipatzeko genituenak 12etan gehiago. Eskerrik asko Itxaso Leon, goizeko 11 minutu ditugu eta gurrengo gonbidatuak aurkezteko bidean gara dagoeneko. Kinduzu, neurdoa luzu, bide horretan zenbat lagun egin dituzu, zure ondoan ekondena azitarenean, zuk bueltan ezer, zuk berarik zer, hautsata area. Makur antzerki taldea, Gasteiz. Aktore batzuek euren lanak idatzi egiten dituzte. Antzestu, zuzendu, ekoitzi, ez da lan makala ez. Egia da batzuetan, norberaren lanak aurrera eraman alizateko zenbaitek, talde edo konpainia bat sortzen amaitzen dutela. Horrela beraiek sortutakoa oholtzara eraman alizateko. Bide horretan zenbat lagun galdu dituzu, hemen norbera bere kulpa kudea bezala. Hori bai, antzerki konpainia bat sortu eta urtetan mantentzea ez da bat ere erraza. 2025ean Euskal Antzerki konpainiaren batek agur esan digu, eta pena da bai, baina berriak ere badatoz, eta gazteak ere baditugu eta indar handiarekin datoz gainera. Akaso konpainia historiko hiek adina urte ez dute izango, baina bai antzerkiaren bidez ikuslegoa hunkitu eta historia berriak kontatzeko grina. Nere jasotzen dudana, ondoan ba, zaitut ez dizut, ezer zor nahi, eman nahi dizut baina ez dut. Horien artean, Makur antzerki taldea aurki dezakegu. Jone Bengoa eta Gontzal Uribe dira bere sortzaileak, eta taldea jaio zenetik 5 ikuskizun sortu dituzte. Kabia, Voyage, Prospektus Vitae, Udaberri azidoa eta Ez mundu berria. 2 sortzaileek dute formakuntza handia antzerkiaren munduan. Jonek Madrilen burutu zituen ikasketak 2 eskolatan, eta Gontzalek berriz, ikusentzunezko komunikazioan lizentziatu ondoren, antzerkiaren munduan formakuntza handia jaso du. Biak aritu dira Baratza Aretoko sorkuntza laborategian edota Adelen, eta horietako baten batek elkartu ote zituen galdetuko diegu gaurko gure tartean. Baina jakina, ez hori bakarrik. Parasit kolektiboaren La Balsa de la Medusa, ibili ganbaran eta errota biraka lanean ere elkarrekin aritu dira, eta esan bezala Makur antzerki taldean dabiltza egun. 2 gehiago izango gara jarraian gure laborategian, naiz Gasteiztik arituko diren beraiek, eta ziur bertatik gauza interesgarri askori buruz arituko garela. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Jone Bengoa eta Gontzal Uribe. Kaixo egunon. Kaixo guztioi. Kaixo bikote, egunon. Bueno, ezartan hasi aurretik lehenengo 2 galderak egin behar dizkizuegu, galdera ofizialak, edo goiurik egingo dizkizue, ez da goiuri honik, zuk? Bai, nik egingo ditut. 2 galdera dira, 2 zaretenez, bakoitzak bat aukeratu behar duzue. Eta ez daukate antzerkiaren munduan zerikusirik,
edo bai, joskuntza lana bakoitzarena data. Venga, lehenengo galdera. Orain etorriko balitz zinema zuzendari bat. Eta esango balio, zuetako bati. Bere zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekora. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenukeen pelikula batean islatuta ikusteko. Esan bezala hori da galderetako bat. Eta bigarren galdera laburragoa da ea nola gustatuko litzaizueken izatea zuen funerala, zuen hileta. Beraz, esan bezala, zuek erabaki zeinek erantzun duen. Zein nahiago duzuzuk? Wow. Biak ondo datorkit. Venga, bazuk funerala, zerela vale. Imaginatiboagoa. Venga, bane bizitzako etapa. Bi aukera ikuste ditut. Nahi badugu bat, como pixkat lasaiago, entretenituago edo, nire hogeiak, esango nuke, eta nahi badugu como gehiago intentsitatea edo ja como heldutasun krisiak dakarren como drama guzti hori, 29 onaino aukeratuko nuke. Oso ondo, Ondo. A ber, ni eriotxarekin, baneukan plabat bat, que momentu honetan nago berplanteatzen, ideiona den, porque badakit, osea, nire lagun eta maiten hauten pertsonentzat badakit marroi bat dela. Nahiko nuke putrera batera bota, osea, putra jatean nire gorput. Erantzun dute olako erantzunik eman, Orain arteko erantzun originalena zalantzari. Zango nuke. Horregatik utzi diot berari ere erantzuten, beti sorpresa bat daukalako prest. Dimena, daukala, ez da? Zarkatu? Ez Jone, aipatu duzula lehen irudimenekoa bera dela Gontzal. Bai. Bueno, irudimen mota ezberdina, gauza hauetarako bera bada originalagoa esango dut. Eta kuriosidadez, Gontzal, noizbait komentatu duzu hori? Ingurukoen arte? Nola komentatu? Bai. Ez que, gainera, justo beste antzeslan batean, Prospectus Vitae, markatu, itxeiten nuen noani buruz, badagoela zoroastristak daukatela como las torres del silencio, eta hor usten dituzte gorputxak, eta putra jaten dituzte. Eta asko gustatu zitzaidan irudi hori. Bai. Bueno, badakite, zure inguruko zer egin behar duten. Ja, esan diogu ez digula errez jarri, baina bueno. Bueno, bikote, aipatu dut nik biografian biek formakuntza handia jaso duzuela, nik aipatu ditut oso gainetik, ez? Aipatu ditut pare baldeku, baina oso formakuntza handikoak zarete antzerkiaren munduan. Zuentzat ezinbestekoa da hori eta ezinbestekoa da arlo ezberdinak lantzea aktore edo interprete batentzat? Azkenean praktikarekin jorratzen den lanbide bat dela uste dut, ez? Eta bai formakuntza igual formalean edo bestela beste aktore edo artista batek egiten dutenetik pixkate datea edo hortik ere ikastea niretzat bai dela ezinbestekoa. Ez dakit esango nuken como formakuntza berez jasotzea ezinbestekoa den, baina bai como tresnak eta baliabideak helarazi aldizkizun pertsona ezberdinetatik ikastea. Osea, formakuntza esan nahi dut igual formakuntza reglatuago bat, edo baina bai como tailerrak, elkarrekin konpartitzea bakoitzak dituen pixkat tresna edo erramintak edo ikuspegiak, eta pixkat danetarik jasotzea ere niretzat gutxienez bai dela interesgarria, como poco. Ez dakit Gontzal berdina esango zenukeen? Bai, nik uste dut azkenean garrantzitsuena formatzen zarenean da eukite alik eta erraminta kutsa handireena, gerozuk zure barruan como sukaldatzen den guzti hori modu ezberdinetan jarri alizateko hor eszenatokian. Aipatzen duzu ez, elikatu ez, pertsona ezberdinen gandik, edo ikastaro ezberdinak eta egin, zuek elikatzen duzue, kutxa bat aipatu duzu Gontzal, kutxa horretatik gero nola hasten zarete sortzen? Ze abia puntu izan ohi duzue, bakoitzak agian zuen modua duzue, esan duzue irudimen mota ezberdinak ere, pixka nola izaten da gero hortik zuen sorkuntza prozesua, banakakoa edo taldekoa?
Azken aldian taldeka ari gara, taldeka esaten dugunean binaka da, baina baditugu ere bakoitzak bere bakarkako lanak, kabia eta prospektus bitae bakarka egindakoak dira. Nik uste dut oso komunean daukaguna eta ere hortik ere batu ginela nolabait, dela biak pultsio edo oso pertsonal batetik abiatzen garela normalean lan berri bat proposatzeko. Osea, zeharkatzen gaituen zerbait, edo buruan bueltaka daukagun zerbait, edo modu baten alabesten guri zerbaitengatik pixkat ikutzen gaituen zerbaitetik. Eta gero hortik ja dator, hitz egin, perlatu, saiatu, atzera utzi, beste zerbait saiatu, eta ja, azten zara hor euntzen pixkat hori lana, ez? Bai, hasierak deskribatzea oso zaila izaten da, porque, claro, da como oso kaotikoa, eta izan behar da, ez? Porque bestela, zu ideia errespetatu behar da bere ritmoa eta instintotik edo intuiziotik asko egon behar da, bestela egiten duzu zehozeria, ezin dela jaio oso burutik. Bueno, guk ere gorputzetik egiten dugulako lan asko ere, ez? Osea, gorputzetik hasi eta hortik ja testu bat aurkitu edo joan aria topatzen pixkat nolabait. Begira, hori oso interesgarria. Eta nola batu zineten Makur antzerki taldea ze momentutan erabaki zenuten sortzea? Edo nik aipatu dut, ez? Baratza sormen laboratian antxe adibidez kointziditu duzue, Adelen ikastaroetan ere ez dakit justu ikastaro berean egon ote zineten, Parasit kolektiboarekin ere, ez dakit hori kasualitatea edo hortik joan zarete gero Makurrera, edo nola izan da sorkuntza prozesu hori taldearekiko? Ezagutu ginen Baratzaretoan, laborategian, eta hor oso ondo moldatzen ginen, bai lagun bezala, bai lanean, eta ni ustez bai hori markatu du nolabait gure ibilbidea, ze gu biak geneukan, edo lekoken ikuspuntu bat antzerkiarena, ez dagoena hor, Baratzaretoan adibidez, eta gero Baratzaretoak bebai asko sartu du Makurrei bere lan egiteko moduan, ez? Igual aberatsagoa zentzu batzuetan. Bai, Baratzan aurkitu, Parasit kolektiboarekin lanean egon, beraien gandik ere asko ikasi dugu, azkenean urte asko eman ditugu elkarrekin, eta jarraitzen dugu, oso harreman polita daukagua eurekin, eta guretzat ere maisu eta lagunak dira. Eta hortik, erabaki genuen, lan egiten dugunean elkarrekin ondo moldatzen gara, ondo ulertzen gara, antzeko egiten dugulan, antzeko lan egitea gustatzen zaigu, eta orduan hor erabaki genuen elkartu eta ja formalizatzea gure lan harremana. Aipatu dut, ez da 5 lan sortu dituzuela dagoeneko, esan dugu horietako 2 adibidez bakoitzak ez, bakar lanean egindakoak, beste batzuk elkarrekin egindakoak dira. Badute lan horiek guztiek zerbait aman komunean? Esan nahi du lan egiteko modua, gaiak, edo gaixoz ez dakit, edo bakoitza izan da pixkat sorkuntza ezberdin bat. Ja, gu justo egon gara azken aldian, bueltaka, produkziotik, eda ez da gure alderik onena, segurazki. Eta horretan, ez? Esatea, zer batzen du guztia, pentsatzeko bebai, ea daukagun marka moduko bat. Eta asko kostatzen zaigu hori, horrela pentsatzea. Osea, badaukate zerbait, ez? Hor, igual batez ere bakarkako lanak eta orain sortu, azkeneko sortu dugun boaiaz, pixkat dagoela guretik zerbait, kutsu oso txiki baino autobiografikoa, edo dokumentuarekin pixkat zerrikusia daukan zerbait, ez? Dokumentalarekin, baina bai, osea, beste biak, ere dira beste igual hizkuntza fisikoago bat, igual antzerki gestualarekin zer ikusia handiagoa daukanak, eta guztiak daukate pixkatxo bat humoretik ere. Osea, beti saiatzen gara pixkat humorea, ez nuke esango ere komedia sutsua egiten dugunik, baina beti saiatzen gara ere humoretik pixkate zerbait hartzen. Igual hori izan ziteke. Humorea beti dago zeharkatuta hor, eta da lurra ematen diguna.
Begira, ez dakit esan duzuen markaren inguruan hortxe bueltak ari zinetela, ez dakit idatzia zenuten zer esan dezakezuen, baina hemen elkarrizketan aipatu dituzue batzuk, hortik hartu dezakezue esandakoak. Aitu. Erantzuna. Irudietan, ikusten dutenek behintzat, irudibidez ikusten gaituztenek, ari dira boias lanaren zati bat ikusten, okerrez banago tiserra da, eta ikusten dugu aipatu duzue irudiekin ere jolastu duzuela, pixka barkatu bideoekin edo. Kontaigu zu zer den pixka bat, boias lana ikustera juten den ikusleak lan honetan topatuko duena. Ba, behitu. Nik esango nire zuke, topatuko du ponentzia bat, non bidea dago alderantziz jarrita. Hau da, divulgatzaile batek egiten badu bide bat non eramaten duzu pertsona ezagutzen ez duen non baitera, orain hobeto ezagutzeko. Eta boias nolabait da bidea alderantziz egin. Saiatu berriro ez ezagutzen duzuna. Hori izan da como intentzioa nolabait. Eta uste dut bai dagoela horrelako zer. Orain jonek... Bai, guk lan hau Marina Suarezek zuzendu zuen, eta pixkat berarekin lanean eta egonaldietan eta gure buruari asko egiten genion galdera bat zen, nola lortu dezakegu lehenengo aldiz ikustea, jada oso ondo ezagutzen dugun hori. Porque pixka bat da hausnarketa bat gizakiaren inguruan, edo zer den gizakia izatea, edo pixkat gure buruari buruzko galderak planteatzeko saiakera bat. Orduan, da pixkat, como saiatu urruntzen, ezagutzen dugunetik begi berri batzuekin ikusi. Pixkat abiatuta ere Voyager Golden Recordretik, dela NASAk espaziora bidali zuen vinilo bat, nun gizadiari buruzko argazki, abesti, doinu eta barrak biltzen dituen, barkatu. Eta pentsatu genuen norbaitek autopatzekotan eta gizakia ez ezagutzekotan, nola imaginatuko luke izaki horrek dela gizakia. Ez dakit liatzen ari garen, asaltzen baino gehiago, baina... Bi gai totxoenak agertzen direnak dira horiek biak. Irudia, ze azkenean da, ze irudi egingo luke estralurtar hipotetiko hori, eta infinitoa. Hori, noraino ezin duguna buruan irudi bat egin justo, da, adibidez infinitoa horre eragiten du, horren nola urbildu horretara ez denatokian. Nik uste dut oso nazaldu zola, eta nik deiabu bat izan dut, ez dakit guk hemen gure sarreretan efemerideak eta komentatzen ditugu, eta okerrezpanago bere garaian vinilo honen inguruko zerbait aipatu genuen, baina ez dakit goiuruten gogoratzen diren, akaso ez. Nik uste dut zerbait aipatu genuela, eta hori nola irudikatuko ote genukeen, ezagutzen ez genuen zerbait edo aipatu genuen, eta nola hasi zineten lana hau sortzen, esan duzu Marina Suarezek zuzendu duela, ez dakit bera, zuzendaritzan momentu batetik aurrera sartu ote den, hasieratik egonda zuek idatzi duzu eta pixka prozesu horretan ere egonda, nola izan da bilakara berarekin batera? Ez, bera sartu zen ideia zegoenean como hor, baina bere ikuspuntua oso presente dago. Proiektu hau hasi genuen udaletxeko dirulaguntza bat jaso genuelako, orduan beraiekin batera ekoitzi genuen lana, eta orduan ideia berez, proiektuan zegoen pixkat ez garatuta, baina bai ideia orokorra nundik norakoa izan ziteken planteatuta. Orduan berarekin elkartu, gara Jon Sorgigunera joan ginen hirurak, eta esan genion, honi buruz zerbait nahi dugu. Orduan berak egiten zuena zen ariketak planteatzen joan, guk ariketa horren gainean pixkat buelta erdia eman, eta pixkat josten joan ideia ezberdinak edo ariketa horietatik ateratzen zen material ezberdina. Eta elkarrekin joan gara pixkat, sortzen lana, pausoka nora joan gaitezkeen, eta bai izan dela begirada garrantzitsu bat. Eta beti ere begirada horrekin lagunduta, joan gara testuak idazten, ideiak planteatzen, eta talde lan polita izan da. Intentsitoa, baina polita.
Ze ondo. Uste dut, Laister elkarrezketa utzi beharko dugula, ze beste gonbidatu badaukagu, baina galdetu nahi nizuen, ze egia da gu hemen Gipuzkoan gaude, Tolosan gaude, eta saiatzen gara Euskal Herri osoko jendea eta ekartzen, baina batzuetan ez dugu hainbeste topatzen, eta nahi nizuen galdetu pixkat, Araban antzerkigintzaren egoera nola ikusten duzuen, eta batez ere euskarazko antzerkigintza. Badauka bere lekua, bazaudete lanean, elkarrizketatu dugu noizbait ere Arabako jendea, baina egia da, onartu behar dugu, gutxiago topatu dugula edo ez dugula batekin. Orduan pixka nola ikusten duzu zuek orain egoera edo? Bala bat txikiagoa da, ez? Hori horrela da. Eta somatzen da. Bai uste dut, bere tamainarentzako badagoela nahiko gauza. Bai konpaini kopuruan, baita ekintza asko egiten dira. Ni barrutik esango nizuke adibidez sentsazioa gu batzutan dela gaudela pixkat hor periferian. Eta guri adibidez hurbiltzea Gipuzkoara asko kostatzen zaigu. Oso gutxitan egon gara Antxesten. Egia da nire Bizkaitarra naiz, eta han orduan badaukat gehiago nondik tiratu, eta horrek laguntzen du pixkat. Baina bai bada sentsazioa batzutan nori apur bat kostatzen dela Arabatik ateratzea, osea uste dut Araban bai gaudela como konpainia desente lanean, euskaraz lanean ere, gure artean badaukagu sare polita, elkar ezagutzen dugu, elkar babesten dugu, modu baten ala besten, baina batzutan egia da bai Arabatik ateratzea kostatu egiten zaigula. Bai, gauza bera aipatzen zuen behin, Nafarroako konpainia bateko kide batek aipatzen zuen, Gipuzkoa eta batez ere uste aipatzen zuela Gipuzkoatik konpainia asko bertara joaten direla, baina adibidez beraiei kosta egiten zitzaiela asko, eta horrexegatik jakin nahi nuen ere nola bizi zenuten zuek. Uste dut... Ez nik uste bebai gertatzen dena da, azkenen han gehiago dago, alde batetik. Eta gero bebai gertatzen da, batxutan daukagu asumituta euskal gauzen mundua txikia dala, eta ez dugu zabaltzen begira pixka bat bebai alboetara. Araba eta Nafartarrei ere hortxe gaudela euskaraz sortzeagatik lanean, eta bai, bueno. Pixkanaka ere, bagoaz pixkanaka ere, uste dut ikuspegi hori pixkanaka ere aldatzen joan daitekela, eta espero dugu ere Arabatik ateratzeko aukera gehiago izatea pixkanaka arabatarrak. Guk jarraituko zaituztegu, eta ziur hemendik inguruan hurbiltzen bazarete, saiatuko gara bertara joaten, eta hemendik programatzaileei eta mezua, Arabako izatela, eta lan hoiekin ere goza dezagun beste guztiok. Beraz, eskerrik asko bikote. Zuei, mi esker, agur. Goizeko 11:25 minutu, agurtu ditugu dagoeneko makurre antzerki elkarteko, antzerki taldeko kideak, eta dagoeneko segituan agurtu beharko duguna, izaro da, dagoeneko gure laborategian prest, bera eta bera baino gehiago ere, bai? Segituan gurekin izango dugu, entzuleok. Tristen antzera, ilunak bati behira, minutuak segundotan, errazbiak atzen dira, telebistaren parean, amonari mantazbian, biziko nintzateke beti, osotasuneten alontan. Burua galtzen nago, hainbeste pentsatzeaz, gehiago nahiko nuke, daukadan hori baino, soka baten gainean, deiatuetan zehar, ikatuen antzera, Ispilu aurrean jarri zara.
Hemen ari garen zuleok igandeak entzuten, usuek erejeta eta esan ezingo Janire Arantzabe. Gaur ez da igandea, ostirala da, pixkat igandearen antipoda, baina giroa ere bada pixkat igande tiarra edo. Eta tira, kantu honekin egingo dugu rengo minututxoa eta segituan Izarorekin izango gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren gordailua jarriko nuke. Limoi ondo bat gazia eta gero eraiki etxeko ataria. Etxe bat bezala balitz, nire 4,063 egun pasadira Izarok hau idatzi zuenetik. Dirdira berezi batekin jeikitzen naiz goizero, Paradise ezuraragizko bihurtu zenetik. Pentsatu dut hemen argitaratzea niri kantuen letrak. Pluralean diot, espero dudalako gehiago ezuraragiztatzea. Ez dut beste zer desio. Espero zuen eta esperotakoa bete, hipotetikoki hitz egiten zuen letretaz pluralean, eta egi bihurtu dira. 10 abesti omen, 10 asonen, 11 limones en invierno, 16 limones de oro, 12 0 de enero, eta gehiago hankapuntetan, perlak, Izaro gabonetan eta kolaborazioak kontuan hartzen baditugu. Bikoitzako eak eta binak agela bakoitzan dire. Erreinu bat daukat eraikita, abesten zuen isa eta bestea kantan, eta erreinu horren eraikuntzaz hitz egin nahi digu orain. Emaitzekin obsesionatuta dagoen gizarte batean prozesua bera delako garrantzitsuena, eta prozesua izango da Irunen emango duen kontzertuko protagonista. Arkitekturaz hitz egiteko gurean dago Izaro Andres Zelaieta. Egunon, Izaro? Egunon. Ez zaizu orain harrigarria egiten noizbait pentsatzen zenuela, iritsiko dira besti gehiago edo agian ez? Bai, eta harrigarria egiten zait justo
duela 10 urte eraiki zala edo jaiozala eta berarekin jaiozala bai Izaro kantuegilea, eta oin beste jaiotza batekin nabilela, ez? 10 urte horietan, zenbat gauza, pasau bien 10 urteetan. Etxe bat bezala bali. Uste dut, elkarrizketa hau ezin hobeto girotzeko ezin konpainia hobea izango dugula horrengo minutuetan. Nik uste dut, inoiz Aixa kazetari egiten baldin bada. Zorko digula Goiuri bintzat afari bat, ez? Bai, esango nuke. Nik uste baietz. Bai, dantzari egiten bada, amaren kontuak izango dira. Aktori egiten bada ere, guri ez digu zer argitu beharko. Ez mikrofonoa gustatzen zaizkio. Asko gustatzen, kableak ere gustatzen zaizkio. Kontatu. Badu laborategitik bere kable festa ere, bera jolasteko kableak bereziki dozkanak, eta bilatuko dizkiogu segituan. Tira Izaro badator, arkitektura. Badator. Baina konturatu naiz oso presente egon dela arkitekturaren kontzeptua 10 urte hauetako kanta guztietan, ez? Entzun dugu Koiarak eta etxe baten eraikuntza hitz egiten zenuen, Sanduti eta besteaken erreinu batetaz, Lasia bestetu kasan, ez? Etxeetaz baita ere, etxeak edo aterpea behintzat egon da oso presente. Nik uste beti juna zela horrantza, eta pixkat iruditzen jata patu kontu bat edo akaso. Ez dakit, edo igual garatze kontu bat, behitu hor dau, bera gauzatxue kontatzen. Bai. Kontu kontari, Eta iruditzen jata homekin lotura handia dekon disko bat dala, arkitektura, baita fizikoki ere, estetikoki ninen bilen dana bilatzen, ez nekixen oso ondo zer topatu nahi neban, ez? Baina argazki batzuk ikusten, bulegoan lenguan konparatzen eta bar, esaten genduen, ostras, hometik pila bat deko arkitekturak eta ez gara konturatu orain arte, eta justo urtengo da arkitektura 10 urte urrenean, ez? Orduen badekola horregon dala beti, bai? Hombre, barrutik ateratzen direlako eta atera direlako abesti guzti hauek, ez? Eta zure nortasuna, aldatu da izaera zentzu batutan denok aldatzen garelako 10 urtetan zorionez, baina zure nortasunaren oinarriak jarraitzen dulako bera izaten. Bai, eta nik uste igual oin hausnarketan beti esan izen dut, ez? Bakarrik ezin da, zelan egiten gendun dana beti talde lan bat zan, ez nebala konsideratzen, kantu egile horren partetik bakarrik daramazula proiektu bat, baina ez da egia, beti garela, talde handi bat, edo beti laguntzak bihar diela, gainera ez, holtza gainekoak bakarrik, holtza kanpuen zenbat jendek laguntzen zaitun eta bar. Eta horregaitik nire lotuta gonaz beti komunitatean eraikitzera. Eta horregatik orain eraikuntza danean hain oinarrizkoa edo ernamuinekoa askoz garrantzitsua goritzen jata eraikuntza hori komunitatean egitea. Badagor beste lotura bat, disko osatzeko crowdfunding bat osatu zenuten. Bai. Crowdfunding hartan parte hartu zuen jende asko, gaur arkitekturan ariko da lanean. Eta horrek asko unkitzen nau, gainera diskoa, badakizu ez, biok izan zineten testigu, baina diskoa egin zen tabernetan jotzen, eta jendeak ikasi zitun kantak disko bat egon aurretik, lehen esan ainerreza diskoak egitea. Eta crowdfunding horren bitartez, oin pixkat crowdfunder horiek niretzako dira nire proiektuaren arkitektoak. Plano gehiago daude orain proiektuaren aurretik? Plano gehiago, askoz plano gehiago. Eta emoto ez dela zaitasun bat, planoak aukitzeak. Zegero dana da hain ez egonkorra, edo hainbeste gauza dauz gure ofizioan ez egonkorrak, alik eta gauza gehien auki planotan, hobi. Zulako euririk. Eta plan horiek ikusteko aukera izango dugu Irunen. Bai, eta basan zeo zer, esperimentu bat da. Kontzertu bat da aurkezpen kontzertua, baina bai nahi gendun aurkezpen kontzertua, baino gehiago izan zedin. Eta egon ginen pentsatzen, nola zen niri, beti iruditu jata kontzertuak diela 50-50, erdia holtza gainekoa eta erdia publikoa. Publikoa zelakoa danaren arabera, nire ustez asko aldatzen da kontzertu bat, ez? Eta nik bai sentitzen dut oso gertuki eraiki dugula dena publikoak eta nik. Eta guk. Baina baina ineban aber hori alzan materializatu, edo ekarri nun baitera. Eta orduan esan genuen, zagatik ez dugu hartzen fikoba, dela pabelloi bat, baina pabelloi gertuago bat, eta eraiki bertan jira. Eta bai izan zeo zer zaila identifikatzeko edo visualizatzeko, baina baina gendun probatu, ea,
komunitatean oraindik sortu ditzakegun gauzak norberarentzako ez direnak. Elkartu denok eta gure atretzoaren parte batzuk eraiki, 3 tailer egongo dira, izango dira arkitekturako tailerra, jantzitegi tailerra eta arte tailerra, eta nahi genuna da, handanok egon gure bai lantalde ere bai, josten, edo egiten behar ditugun harriak, edo behar dugun goroldiozko ez dakit zer, goroldio artifiziala beti, edo behar dugun, maketaren zatiak, elkarren artean eraiki dezakegun gero nik eramango dudan bira. Jendeak pentsatuko du, eta kontzertu bertarako, egongo da beste bat, egongo da bukatu gabe bat, egongo da han bertan akaso bukatzen joango den zerbait? Bukatzen joango den zerbait. Ideia da ez dugula eramango bukatuta. Nahiko dugulako bertan bukatu. Eta gero oholtzara publikotik igo, atzetik beharrean. Eta abestu bertan, baina elkarrekin egin berri dugu zen gauzekin. Eta gero sentsazio hori auki birangoa zenean, hau taldean eraiki zela, ez? Eta niri horrek emote oste harrotasun pila bat. Beraz apostua haundi baino, haundi xamar izango da, pixkat handmade edo made together, ez da, baina elkarrekin egindako gauzatxo horren berezitasuna izango du gehiago. Bai, eta usteot, garela orain hain individualizatuta gaudela, eta hainbeste bultzatu dela hori horrela gertatzera positiboa balitz bezala, baina usteot ez dala. Eta bai nahi genuen probatu, funtzionatuko luken, gudenok elkarrekin, eraikitzen mundu bat. Oso politia da kontzeptua, kontzertu batetara joaten garenean ikusleok behintzat ez zuek musikariak, baina ikusleok joaten gara kultura kontsumitzera. Eta kontsumo ikuspegi batetik eta kontzertu honetan edo egun honetan behintzat izango da kontsumitzera, baina baita sortzera. Eta orduan han ez zara zu izango sortzaile bakarra, guztiok izango gara sortzaile. Bai, eta hori bai izan gauzat, adibidez, ni hasieran hasi nintzenean abesten genuen kaleko arropekin. Etortzen zinen da, igo holtzara eta abestu, ezta? Eta urduritasuna hasietan joeten, konturatu nintzenean gero eta jende gehiagok eraikini, jantzi norbaitek, orrastu norbaitek, gitarran lagundu norbaitek, gero eta gehiagok eraiki gure proiektua, ni gero eta lasaiago. Eta konturatzen nintzen hori dela igual bebai behar nebana, ez? Eta uste dut, fikoa oso arrara izango da niretzako, ez daukiko momentu hori kontzertu aurretik urduritasun horiek digeritzeko, ze antxe egongo gara elkarrekin josten, edo harri bat eraikitzen, edo dana dalako, ez? Baina probatu nahi dut baita hori, zer sentitzen dan, bat gehiago izate hortan, eta gero irten jotzera, eta bai, komunidade sentsazio hortan egotea. Oskuntza hori ere akaso bada, ez? Urduritasunak kudeatzeko espazion bat. Nik uste bai, eta nik uste gero eta eskuetan gauza gehiago, lasaiago burua, eta izango da niretzako oso gozagarria eta niretzako garrantzitsua nire proiektuaren ideologian esango dugu, ez? Ezin da egin beti, ze da gauza bat oso zaila kudeatzeko, baina probatu nahi gendun da nik uste guai egongo dela. Goazen irudikatzera egun hori. 2027ko urtarriaren 23. Bai. Arratsaldeko 4etan ateak irekiko dira. Eta antxe joango gara, eta joaten denak, batzuk joango dira beranduago, bestak goizago, baina sarrera erosi duenak, batzuek edukiko dute, ohiko sarrera bat, baina beste batzuek erosi dute tailerretan parte hartzeko, edo izena eman dute tailerretan. 4etan sartzen dira, eta hor, tailerrak. Tailerrak. 4etan sartuko dira, hori da, erosi daiteke sarrera kontzertua bakarrik ikusteko, eta kontzertua bakarrik ikustera basoaz, aukera izango dozu baita, eksposizio bat ikusteko, nun jarriko ditugun, egin ditugun dosierrak, egin ditugun, plano guzti horik, ez nola eraikidean arkitektura, gero igual beste perspektiba batekin ikusteko kontzertua, eta tailerrekin erosi duena, 4etan sartuko da, helduko da leku batera, non tailerrak egongo diren, josteko makinak egongo diren, monitoreak egongo diren, artean, disiplinan adituak dienak, gurekin bideoklipetako materiala egiten ibili direnak, egingo dutenak atretzoa bertarako, gu geuan egongo gara eraikitzen. Eta orduen, helduko dira bertara, bakoitza jungo da bere lantxokora, eta jungo gara diseinatzen apuntatzen den jendearen arabera, zer dan aproposena eraikitzeko. Eta han egongo gara 2 orduz lanean. Ze ona. Zoragarria da plana. Esperientzia plantean du bezala,
oso berezia da. Arrar bada. Uste dute nahiko bakarra, ez? Ez dakit norbait egin izau egin duen, baina nahiko frikada etorri zaizue burura. Bai, eta konfiantza ematen digu publikoa ezagutzen dugulako. Ze bada publiko bat, nik uste jatorra langile askotan azpimarratu digutela, leku ezberdinetako garbiketako langileek, gero kontzertuak eta gero nola gelditzen diren lekuak, zikintasunez, eta guri behin baino gehiagotan esan digute, ze publiko garbia. Hala. Eta niretzako pila bat esan nahi du horrek. Eta orduen niri konfiantza ematen dit badakidala, ondo urtengo dala, zehara datorren jendea, badakit ze jende mota dan, eski badakit sentitzen dut. Eta orduen bertan egongoa, eta nik uste ondo funtzionatuko dula. Jende asko da, baina uste dut ondo funtzionatuko dula. Aipatu dituzu harriak, goroldioa, horrek ematen digu pista bat, iruditegia behintzat nolakoa izango den, naturari oso konektatuta dagoen aro bat izango da. Bai, eta behitu, hasieran arkitekturarekin bueltaka ibili nintzenean, erosin ditun arkitekturako liburu batzuk. Arkitekturako oinarrizko elementuak, eta bar. Eta dena zan, gizakiak egindako eraikuntza, ez? Eta konturatu nintzen, hori irakurri, gero nik ikusten nuena, ez ala gizakiak eraikitako zerbait. Ez ala natura. Eta pixkat gizakia non dagoen, eraikia dagoen horretan, ez? Ez hain antropozentrista. Orduen egia da, junintzela pixkat alde batera guzten, zutabeak, sentinelak, eta pixkat alde batera guzten, konturatu nintzelako nik behar neban azala suster bat. Behar nebala goroldioa. Eta nola eraiki figuratiboago hori baino bizitza duin bat, ez? Gauden momentu kritikoetan gainera, gizarteen krisi hauetan, nola eraiki benetan ekin, ez? Uste asko pentsatu dala, eta oso garrantzitsua izan dela, azken urteetan, buruan teorikoki zema teorizatu dan, eta oso garrantzitsua da, baina usteot badala, edo badatorrela garai bat, nun, praktikara pasatu behar dan, teorizatu den hori, ez? Eta nola dator hori lurrera, eta nola egiten da benetan aldaketa. Literalki ari zara bilatzen hori, alegia. Ari zara oinutxi jartzen, ez dakit girua honena den oraintxe. Gaur behintzatez. Ari zara naturarekin harreman zuzen hori bilatzen bereziki, ari zaizu gorputza eskatzen hori. Bai, eta nire naturarekin baita, nire animaliarekin, eta usteot justo ordunaldia badala niretzako momentu bat, igual gertuena sentitu naizena nire animaliatik. Eta horregatik nago baita lasaiago, ze konfiantza daukat gure animali horiengan baita, eta usteot oso urrun gaudela, nundik atozen hortatik, ez dakit, nik ez dut uste lekurik daukagunik berez asfaltoan, ze hor uste mazaituzte zuk asfalto baten ezin dozu ezer egin, zure gorputzak guztiz inutila da asfalto baten gainean, baina lur zoro baten ez, ze hartu dezakezu gauzak, ez, landatu ditzakezu gauzak, baina nun dago gure erabilgarritasuna gizaki bezala benetan, ez, aldaketa bat egiteko, eta usteot asfaltoan ez dagoela, eta asko teorizatu dela asfaltotik, eta pixkat hortik urrundu beharko ginakela. Busagaldu dugu, dirurik ez dugu ezagezurra. Atzo Gaztea sarietan abestu zenuten, Olaiak eta Bilok kantu hau, eta gaur izango juri galdetzen nion, izango da, Izarok aurdunaldia ondo potolduta duen horretan, eman duen lehen kontzertua edo, ez? Eta, la revuelta zen baina hori plato bat zen gehiago, atzo soinu ekipo handi bat, publiko bat, beste batekoa zen, ez da nola sentitu zinean, zer izan zen hori? Behitu, joen nintzela misterioa banaukan, Ze ez nekixen ahotsak nola erantzungo zidan, gorputzak nola erantzungo zidan, umeak nola erantzungo zuen, ze batean, oi hartzunak eta dana barrutipe badabiz, ez? Eta egia da, Olaiak emote ostela lasaitasuna hundixen. Orduan nik, nekixen ondo jungo zala, berak esaten zosten, ai ama, eta umea jaiotzen bada, eta pentsatu nahan, jaiotzen bada, ez dakit aldoten imaginatu musika industria osoan zu baino emagino berik. Orduen, lasainoa, nik uste egingo genukela. Ze polita.
eta zurekin Aipatu duzu ahotsak nola erantzungo zizun? Pixka bat handiago dago ahotsa? Eski igual pixka eta handiago dago ahotsa, Nik atzo kontzertuan sentitu nuen Izaroren ahotsa pixka bat handiago. Ez dakit igual gaude, nolabait, zure triparen irudi horrekin influenziatuta, noski, baina bai, haundi sentitzen nuen nik. Eta nik karo, eske diafragmata dana oso goran dago orain, eta igual, esfortzu gehiago egin behar izate hortatik, edo kontzientzia handiago bat izan behar hortatik, kanporago dago, igual bai. Ni pena baritu neban, eta grabeek presentzia handiagoa hori izaten dute. Nik handiagoa hortik, ez teoria inoiz irakurri, ez dakize gertatzen den ordunaldietan ahotsekin. Uste tonoak galtzen dira. Galtzen dira. Nik hori, lodiagoa handiago dio danean, pixkate grabeetan sendoago bezala. Bai. Ze gauzak, oso polita izan zen atzokoa, bertan ikusitzen dutenok gazteako saretan dagoeneko bolo-bolo dabilen abesti bat da, eta tira, akaso Izarok tripontzi horrekin egingo duen gutxietako izango da. Bai, azkena, nik uste, listo, etorkizunean, oxala, beste tripontzi askorekin altua nuke abestu zen. Hori bebai da niretzako eraiki alizatea dela kontzilioa, ofizioa hau dela, hain antipoda umeak izate hortatik, eta elkarrekin egin alizatea hori da niretzako iraultzarik ederrenetariko bat egin aldo dana. Irudikatzen duzunean fiko ba? Eta irudikatzen zarenean, imaginatzen duzunean, hemen egongo da mai bat, hemen egongo dira ulkiak, hemen egongo garagu, hemen egongo da Sergio, eta hemen egongo naiz ni, irudikatzen duzu txikia? Irudikatzen dut, eta kostatzen zait irudikatzea hemendik kanpo. Ze bada disko bat oso eraikitzean barrutik, eta egongo daia eraikitzen, baina kanpuen, ez? Eta imaginatzen dut, bueltaka handik egia dan egongo da presente. Eta gainera, unkitzen hau berezik, uste dut, homekin batera egin dudan diskorik ederrena dela arkitektura. Eta letrarik ederrenak, ekoizpen ederrena, esango nuke. Eta orduen posten hau bera barruan egon izananik grabatu dodanean, usteot kontatu dizkidala gauzak, edo elkarren artean egin dugun diskoa izan dela, bihotzekin, ez? Eta hori oso polita nietzako. Tus pies en la cama buscando los míos, luces encendidas. Urtarrileko kontzerturren inguruan hitz egitera etorri da gaur Izaro, baina kontzertu horrek badauka noski implizitoki lan berri bat, norberak zabaldu du nolabait tapa edo ireki du kutxa. Disko horren inguruan zer jakin dezakegu, zerbait kontzeptualki konta dezakegu jadanik martxoak 6 dituen honetan, edo goiz xamar da. Kontatu dezaket nik, behitu justo martxoan gaudela, nik nahi nebala udaberri bat. Soinu aldetik udaberri bat. Lehen aldiz, ekoitzi dut, gure lantaldekoa ez da, norbaitekin zeguk ekoitzi izan dugu betikuk. Eta ekoitzi dugu Madrileko mutil batekin, iznala Roy Borland, oso lan interesgarriak ekoitzi ditunak, eta a priori ez nebanak espero baietz izango zidanik. Eta baietz izan zidan, eta izen da esperientzia bat superpolitan. Nik esplikatu nahi nion egoaizea nahi nebala egotea. Eta konturatu nintzen egoaizea gaztelaniaz, egoaizeak ez daukala konotazio hori. Viento sur da, viento sur. Bai. Eta... Zan daiteke beroa eta egualdetik etorri, baina ja. Eta berak esaten zidan, ez dut ulertzen, danik, euskeraz badeko zoramenaren puntu hori, ez? Eta nire esaten da oso aberazgarria, ze topatu dut persona bat, nire egoaize hori amplifikatu duena. Eta orduen oso guai dago diskoa. Invierno a la vista, llegó la conquista de los pies fríos. Itzuliko naiz informazio praktikora, kontzertuaren informazio praktikora, ze bestela Inigo galderak egiten jarraituko du, eta Izaro oso eskuzabala da, eta bukatuko du kontatu nahi ez dituen gauzak. Oso marketing logistiko txarra egiten dut Goiuri. Bai, logistikoa. Logistikoa oso txarra. Marketing ona, marketing logistiko txarra. Oso txarra. Baina gaur oso ondari zarete. Goiurik garbi ulertu du gauza batzuk argi geratu bertzirela eta eutxi. Egiten duzu marketing naturala. Bai, baina batzutan praktikoagorak ere, pixkat. Batzutan kanpotik lagun artean eta komentatzen dugu ez dakit zergatik esan ote duen hori, hori etzuen esan behar, horrelakoak gertatzen dira. Lagun batek, ez dututu zer ulertu, barriro esplikatuko. Bari, informazio praktikora etorrita, zure entzulegoa, hori asko aipatzen dute ez Euskal Herrian, oso
heterogeneoa dela, ez? Entzuten zaituztela etxeko txikiek, baina baita helduek ere, eta orduan kontzertu honetan, fikoban, familia pakak ere baituzu, ze jendea joango da seme-alabekin. Bai. Eta ni konstientenaz, eta niri gustatzen jata beti saiatzie etxe batetik persona bat baino gehiago badator, ez? Erresten bide hori, ez? Eta lehen aldiz haurtzaindegi bat jarri dugu, kontzertuan, guretzako baita desberdina, zentzu hortan, eta bai nahi genuen lortzea hurbiltzea hori, komunidade txikiak ere bai, eta alik eta gehien erraztu etorri behar da benari. Ez da beti erraza kontzertutara jutea, ez? Gaur egun baita dimensio handi bat hartu dutelako kontzertuek, eta saiatu gara, alik eta eskuragarrien egiten kontzertua guregana heltzeko. Aulkiak jarri ditugu, ze valorazio iniziala aulki gabe zen, baina nik ezin eman lorik egin. Eta nik esan otzien aulkiak behar ditugu. Aulkiak behar ditugu, ze jendeak behar du jesarri lasai egon patxadaz, eta gurekin egonan. Eta nire publikoan ikusteot baita aulkien fana dala, nire aparte. Eta zentzu hortan, nik oso presente dekot beti publikoa diseinatzen dugunean kontzertu bat, ez? Beti ezin da, baina saiatzen gara. Aulkiak egongo dira, baina sarrerak ez daude zenbakituta. Ez. Vale, badazpada, oraindik erosi ez dutenek agian argi edukiko dute, baina erosi dutenek orain pentsatu ezakete, manik sarrera erosi dut, eta ez dit jartzen aulki zenbakia. Bai, zenbakitu gabe dago, lasai, eta gainera moldatuko gara, ze arazorik balego, zelan denokan egongo garen. Bai. Ez da kontzerturik hasiko denok eserita egon. Jaso duzu familien feedbackik, zerbait, ez? Ume txikiak dituzten pertsonen aldetik feedbackik, haurtzaindegian inguruan adibidez? Bai, gehien beteran lehenengo gauza haurtzaindegia izan da. Ara? Eta orduan niretzako bada nahiko esanguratsuak. Gero egia da, ez dala kontzertua bera, ez dala ume txikientzat gozatzeko kontzertu bat, helduen kontzertua da, beraz horregatik baita umeak jarri genituen etor daitezela, baina baita foroa mugatu genuen, ze gero nik bai nahi dut umeak ere gustora gotea, gurasoa gustora gotea, eta mundu guztiak gozatzea, ez? Eta niri ilusioa hundixena egiten doztena da, eta orain oso konektatuta belaunaldi horrekin, nire fan batzuk direnak 80 urte ingurukoak, eta etortzen direnak kontzertuetara, oso konektatuta dago orain arkitekturako garai hontan eta amatasunaren garai hontan, batez ere garai hartako emakume haiekin, ez? Eta badakin nire senyora horiek gozatuko dutela fikoban. Zalantzari gabe orduan aipatu dugu informazio praktikoa emateagatik, Daudela, familia pakak hartu ditzakezuela, daudela sarrera orokorrak edo zein kontzertutan egoten diren. Sarrerak, badaudela zuk hartu ezakezula sarrera eta tailerren bat, tailer aukeratu egin behar duzu ze tailer. Bai, arkitekturakoa, jantzitegikoa edo artekoa bat. Ze desberdintasun daude hiruen artean, jantzitegikoa obioagoa da, ez? Izenak dio, arkitekturakoa eta artekoak ze desberdintasun ditu? Arkitekturakoan landuko duguna da gugon gara lanean arkitekto batzuekin hemen Donostiko arkitektura eskola batekin, eta beraiekin egin dugu maketa. Bideoetan eta irudietan, oraindik irudietan gehiegi ez, baina bideoetan jagertu da, maketa bat eraiki genuen, zenik nahi neban burua atera maketa hortatik kanpora, ezta? Eta gero nik berez nahi neban, maketa hori zuzenekora nola eraman, eta orduan bi maketa mota egin bar ziren, eta egon gara lanean maketa hori eraikitzen. Orduan arkitekturako tailer hortan, maketa hortan zentratuko dira. Maketa horrek behar dituen aldaketetan, edo berzio txikiagoetan, maketa landuko dute. Eta gero artekoek landuko dutena da eszenografia orokorra. Gero biran eramango duguna, praktikoa izan behar dena pixuz, praktikoa izan behar dena espazioz, eta zabalik gaude, nik esan nien denei, jendea etorriko da, eta ez dakigu jostun profesionalak diren, edo arteko profesionalak diren, baita irekita norbaitek aholkuren bat emango baligu, ez? Esan niretzako helburua ere da lortzea elkarrizketa hori, nik hau ingo nuke modu ontara ez dakiz zer. Eta igual gero funtzionatzen du, eta igual gero bira osoan hori eramango dugu, momentu hortan, elkartu ginelako, ez? Ze polita. Sarrerak, zuek jarri zuen ohiko bilatzaian izaro sarrerak eta agertuko dira, edo izaroren webgunean ere esteka dago zuzenean juteko, esan bezala, atorrelako arkitektura eta minutu gutxi geratzen dira, eta nik probestu nahi nuen hau galdetzeko, ea nola esan diozun agur Izotz Mendiari.
Ze ari zara aipatzen, maketak eta orain urrengo birara eramango dituzun elementuak, baino zure azkeneko biran oso elementu zentrala izan da izotz mendia, nahiko burua uste eman dituena, eta... Esan garraiatzeko bat ere praktikoa, baina garraiatu nahi neban leku guztietara. Eta niretzako urtu da, eta orain bere barruan zeuen lur hortan eraiki da arkitektura. Eta orduen hortxe dago ustartuta. Eta mimo hundia diot izotz mendi horri. Estará aquel que si usamos todo mejorará. Egin genuen, pasaden ostiralean, elkarrizketa baten arkitektura, ez? Hitz egin genuela, gaur egingo genuela elkarrizketa bat, eta bueno, aurre prestaketak egin genituen, eta orduan, gure txatean entzule batek galdera bate egin zuen, eta nik esan, bueno, hori jo xamarra intzun zen, nien nengoen hemen, ez da ize galdera zen. Eta galdera zen, pixka bat ulertze alderaz esan dugu kontzertua urtarriaren 23an izango dela, eta gure entzule honek indiokerrek galdetzen zuen, bueno, bera ere konstiente dela orain kontzertuak epel oso luzearekin iragartzen direla eta jakin nahi zuen zergatia. Beitu, ez dakit zein dan oso ondo zergatia, hasi zan, eta esan behar da normalean jendeak birak epel luzera itxita izaten dituela, baina ez dituela normalean esaten, ez? Baina orain gertatzen ari dan fenomenoa da, esan ezean, egundenak solapatzen hasten direla, eta ez gara hainbeste pertsona ere, ez? Eta orduen pixkat, elkarbizitza, agenda elkarbizitza baten aldera edo, egiten direla horrelako momentu kontzertu esango dugu, atzo Gaztea Zerritan 2 kategoria zeuden, zuzeneko onena eta ikuskizun onena, ja bereizi dira. Eta ikuskizun horiek nik uste elkar ez zapaltzeko egiten dela horrela, eta gero ja birak arrontago. Para ti cuánta tierra muerta para mí. Eta hemen txatean beste galdera bat egin dute, baina pentsatzen dut hau ez dezula erantzungo, baina bestela gure entzuleak gurekin haserretu egingo dira, ez badugu galdera egiten. Galdera zaila, a ber. Galdetu dute umearen izena. Pentsatu dut askotan, partekatuko dut ala ez. Baina momentuz ez dut partekatuko, etorkizunean ziur baietz. Eingo dut Taylor Swiftek bezala easter eggsak laga lekuetan, letratan, disko berriko letratan, pare bat aldiz dago hitzau. Eta zarretan? Eta zarretan ere bai. Banekien eratzuna izango zela. Ez dugu esango, edaduz nago, ez esatearekin, baina ez bagenuen egiten entzuleak gero gurekin aserretzen dira, eta ez dugu hori nahi. Bueno, esan bezala badator arkitektura, denon artean eraikiko dugu kontzertu bat, eraikiko dugu bira bat, sortzaile egingo gara, egun batez bada ere, eta esan bezala entzule guztiak animatu nahi ditugu, elkar gaitezen eta elkar ikustezagun, antxe, Fikoban, Irunen, urtarriaren 23an, beraz, erosi sarrerak. Judi, nik badakizu horrelakoak aprobetxatu behar direla, marroitxoak eta enbajadatxoak jaurtitzeko. Durangoko azokan zenbat artista esan digu, bueno, eta disko berriarekin entrevista akustiko batera etortzen zareten, izan hori ere, gonbitea hortxe botako digu. Hori ja, gero. Hori gero iritsu, asko falta horrein. Eta nik atetuko zuzen ingo zenuke arkitektura tailerra joskuntza ala artea. Nik egingo nuke artea. Eta zuko, Juri? Joskuntza. Bale, zura garri. Bai. Zeona. Entzuleok, guk etxeko lan guztiak uste dut egin ditugula, eta falta diren etxeko lanak denon artean egin barko dituzue. Kontzertu eta kontzertutik aratago doan esperientzia berezi horretan. Urtarriaren 23an esan da bezala, 3 tailer eta zuek tailer bakarrean egon zaitezkete, baina egon behar duzue. Nolabait kontzertuaren eta lan honen filosofia, arkitektura honen plan hoiek guztiak ondo ulertu alizateko. Izaro, mila esker gaur gurekin izateagatik, entzuleo guk martxa egin barra daukagu,
bihar jai, ez da? Bihar jai. Astelenen ikusiko dugu elkar. Goizeko 10 eta 5 hemen izango gara, plazer baduzu behintzat, Oiana Maritorenak enbe, Aixa eta konpainere agurtuko ditugu, eta bagoaz informazioaren txanda orain hementxe Naiz Irratian zaindu. Así que cállate ya, cállate ya, cállate ya, cállate ya, así que cállate ya, cállate ya, cállate ya. Keep calm and bigarren kafea.